Gaur, gertatu dena, galera latza da. Cedric Diggory denok dakigun bezala, ikasle zinfinagoa zen. Zuzen jokatzea zuen atsegin. Baina funtsezkoena, Cedric laguna zen, lagun leiala. Horregatik uste dut nola hiltzen jakiteko eskubidea duzuela. Ara, Cedric hil egin dute. Lord Voldemortek hildu. Magiako ministerioak ez du nahi nik hori esatea. Baina nire iritziz, egia eskutatzea iraingarria da haren oroitzapenerako. Galera erdiragarri honek eragiten digun saminak gogorarazten digu. Gure jatorria gorabera. Gure hizkuntza ezberdinen gainetik. Gure bihotzak batera dabiltzala. Azken gertakariak direlata, ikasturte honetan sortu ditugun adiskidetasun loturak, inoiz baino sendoagoak izango dira. Gogoratu hori beti, eta Cedric Diggoryren heriotza ez da alferrikakoa izango. Gogoan izan hori, haren oroimena ohoratzeko. Mutil zintzoa eta jatorra izan zen. Guztiz ausarta eta egiazalea, azkeneko unera arte. Zuk ere gaixo. Bukatu da ba ikasturte. Hermione, hau zuretzat. Idatzi dazu, ongi. Agur. Au revoir, bisous. Je t'aime. Au revoir. Urte lasairik izango ote dugu Hogwartsen. Ez. Ni ere horretan nago. Baina zer da bizitza eren sugarik gabe. Dena desberdina izango da orain, ezta? Bai, Agindu idatziko didazuela. Biok, Ron. Nik ez. Badakizu ezetz. Harry zuk bai, ezta? bai, astero.